hizkuntza kriminala. Ikasle baldintzak jokoan ditugu, ez? Gaur egungo gai bat da ikasleen baldintzak ez direla duinak, esate baterako bai bizi garelako, bai Espainiar eta Frantziar estatuen menpe eta honek mugatzen gaitu bai euskarazko hezkuntza bat izatera eta bar, eta baita ere bizi garen sistema honetan, bai sistema ziseteropatriarkal, kapitalista eta kolonial honetan zabaltzen diren baloreak hoien kontra jotzen dugu. Dinamika honetan erabaki dugu lokalei indarra ematea da institutu eta ikastetxe bakoitzari indarra ematea haien problematika zehatzei aurre egiteko. Bai garraioaren problematika, bai materialaren problematika eta bar. Esate baterako garraioarena ikasleak ordu asko pasatzen dituzte busean, horren ondorioz berandu iristen dira bai ikastetxera edo haien etxetara bidean bus apurtzen delako eta bar eta ibilbide duin bat eskatzen dugu. Esate baterako baitaren materialari dagokionez, materiala doakoa eskatzen dugu, hezkuntza doako eskatzen dugun honetan materiala ezinbestekoa da doakoa izatea, eta ikuspegi feminista, euskalduna, laikoa eta barri izatea eskatzen dugu. Arreta psikologikoari dagokionez, ikasleok ez da gai isolatu bat ditugun arazo psikologiko hauek eta orduan dituek esku hartzea eskatzen dugu laguntza emateko. Baitare kontrol sozialaren kontra jotzen dugu, badaudelako ikastetxe asko problemak dituztela, arazoak dituztela greba eskatzeko momentuan eta greba eskubidea eskatzen dugu, baitare lekuak eskatzen ditugu ikastetxeetan antolatu alizateko eta militantzia egoki bat izateko eta aldarri hoiekin erabaki dugu Iruña herriko ikasleok kaleak hartzea augustiak orokortzeko eta megaineratzeko egun honetan apriaren 18an. Antikapitalistok, ekologistok eta antiarrazistok dena dugulako jokoan. Gora ikaslean borroka! Gora! Ikaslean borroka!